gaur elkartu gara urtero letz proteste egiteko gastu sozialetarako. Ez dagoela dirurik, baina ikusten dugu gastu militarra eta infraestruktura handi inutilen gastuak beti bezala gora doia zela. Ongo egunetan argi ikusi dugu aurrekontuen eztabaida maiganean egondanean ez diela egon prest ba jubilatuentzat diru peska gehiago jartzeko. Aldi berean ba gaur salatzen duguna urtero salatzen dugu hainbat eta hainbat jente bizi direla miserixa gorrixan, baino erak berriro be ba priorizatzen dabe beste leku batzutara dirua bialtzia.